Norat behiretu barra dugu, zuei? Zein da zuen lehen jokoa? Game Boyen Batman, Nintendo, Saloian ala gelan? saloian. gelan. Ni nahi gela nire intimitatea sustatzeko. Niri saloia beti gustatu zaidalako apropiatzea espazio komunalak. Zein da zuen pertsonai gustukoena? Lara Croft, Catwoman. Ez berriz, Pikachu. Lagunekin ala bakarrik? Lagunekin. Beti hobe pasatzen duzu jende gehiagokin, uste dut. bakarrik. Beti hobi pasatzen dezulako bakarrik. Zuen bideojoko musikarik gustukoena? Harry Potterrena. Bai, ados. Ba alduzue pertsonai crush bat? Ron Weasley. Snape ere pizkaso bardadi. Hermione. Ere, Sagua ala maneta? Ez dut inoiz lortu bat ere kontrolatzea, baina mandoa. Joko berriak ala zarrak? Berriak. Ni klasika naiz, zarrak. YouTube ala Twitch? Galdera zaila, Nik Twitch, nahi dut, YouTube muga ditu, Twitchek ez. Ni gelitzen ez YouTubeekin, gozatzen dut. Ba alduzue lotxaren jokorik? Uste dut Sims. Eta ere bai Style Boutique, nik banuen, Nintendoko. Imagina zer. Bada ala klak? Egin klak. Egin klak.